Goizeko 10:00etarako ateak ireki ditugu, ja jendea zaizeon, goizeko 10:00etan puntual erronkako bueltak ematen hasi dira 12 talde, eta ja hemen bertan ja 13. eta 14. taldea osatu ditugu, horiek dira taldeka maratoi osoa egingo dituztenak, hau da 105 buelta. Eta gero goizean zehar jende pilo bat dabil, bakoitzak bolondreseran, nahi ditun buelta horiek ematen. Oso gustoa gaude eta oso valorazio positiboa oraingoz. Guk egun hau baino lehenago egun desberdinetan ibili gara, Tolosaldeako herrietan, dendetan, udaletxetan, enpresetan diru laguntza eskatzen. Orduan enpresa desberdinak, denda desberdinak, taberna desberdinak diru kopuruak eman dituzte. Hau da, kilometroak babestu dituzte eta kilometro horien korrikalariak erronka egiten nahi dira. Taldekatu egin ditugu eta taldekako horiek maratoi osoa egiten nahi dira. Hortaz erronka egiten nahi dianak dira babestuta datozten korrikalariak esaterako. Beraz, ubik bi ate ditu, hortaz ate bakoitzetik sartu eta bertan dauden bolondresei gutxi gora bera zenbat buelta emango dituzten aipatu, buelta bakoitzeko euro bat kaxan sartu, eta gero, bigarren bueltara animatzen dianak ere, kaxara hurbildu eta euroa sartzea besterik ez dute. Guk ez dugu erronkarik jarri, gure helburu orokorra da finantziak eta lortzea, eta ahalik eta haur gehienentzako diru hori lortzea. Azken finean hau, naiz eta oporrak bakeanen harrera familietan egon, aurten Tolosan 11 haur ekarri beharko ditugu berriro ere 8. urte zaterpetxe batea eta hortarako finantziak eta lortzea da. Kolaborazio desberdinak eskatu dira, orain dela gutxi Bonberonea txaranga pasa da eta uste dultzaineroak ere etorriko diala, eta gero osatu nahi izan dugu atzo maiatzak 20 izan eta orain dela gutxi maiatzak 10 eta bi egun oso garrantzitsuak dira Sahara arbiztaleentzat eta bi egun horiek ere goraipatu nahi izan ditugu, eta egun hauetan burutu da maiatza borrokani era koloretsuan bukaera bat eman, ez? Nik 5 bueltan ditute osei, gehiago ezin nun, eta donatzean diruak geho jungoa harrera familientzako, ze udara bakoitzea etortzen dira ume batzuk, eta guain dirua behar da behiek mantenitzeko hemen, eta horregatik. Tolosako triatloi taldetiken Malak proposatu zigun parte hartzea Saharan aldeko ekimen honetan, eta 5 talde gaude hemen parte hartzen, eta gero parte hartze irikia ere bai. Eta gu errelebota egiten, bakoitzak 2 buelta, txandaka, eta helburua da maratoi bat egitea, eta buelta bakoitzeko euro bat eskaintzea Saharan alde. Uste dut maratoia diela 105 buelta, baina egin behar denak egingo ditugu aldan gehiena launtzeko. Ez, buelta gutxi badituz, eren gerritik pixkat ikututa nago, baina Sahararen alden behar den guztia beti prest. Ditu bakarrik uste eta magika, buelta, pixkat ikututa nago, baina hauekin ibiltzen ez askotan, eta tindufen ondu naiz 5 urte, eta antolatzen dutenean zerbait laguntzen saiatzen geha, eta holaxe. Garrantzizuna hori parte hartzea eta bereekin elkartasuna elkartzea, baina hori baino gehiago ni uste, egin behar duguna da, beraien egoera munduari azaldu. Uste hori oso jende askok ez dakila, zertaz dijoan asuntoa. Nik brazalete bat damakit, pagola sendiana, eta hoi relebo inditea seme alabak. Eta denan arten, 42 osatze ditu, 42 kilometro, ni momentuz 17 nijoa. Beraiek bin arten, iteituen 20 kilometro, eta gero ni jarraitukat bukatu arte. Hoi da, helburu ebintzat. Kintze politiko hiltzu zaigulako eta familia arten esan genuen, familiko bakoitzek jartze baldin baitu 10 euro, familia handi egea, orduan batzuk 15 euro eta bestek 10 euro eta bestek 20 euro jarrita, denan artean 105 euro osatu ditu da esan genuen, ingo ditu bueltak.